Ni Ibartik nator, Ibarren izan nahi zinegotzi 16 urtez, eta beste 4 urte indot Gipuzkoako Aldundian kultura zuzendari lanak ezta. Ni udal politikan hasi nintzala, benetan halako proposamen bat jaso ondoren izan zen, ordura arte lan aukerekin, edo gaztien lan esparruarekin lan itzen neban, eta aukera auki neban udaletxean parte hartzeko dela 20 urte 1989an. Justo orduan toka usan, eta mehatxupian jarri gintuela Partido Socialista eta Partido Popularreko kideo, eta holan, lantalde berdina jarraitzu behar izan genduan beste bi legealdi jarraian. Eta laugarren bat inneban, lehenengo 3 horiek euskera eta kulturan, eta laugarrena garapen ekonomiko esparru horretan berriz. 16 urte horietan ikasko ikasi neban, esperientzia oso importantia izan zen, eta gainera saiatu nintzen ere formazioa bebai osatzen eta aberazten herri politikarekin zerikusirik izan duten formazio ikastaro eta bestelakoekin, ezta? Egunik neban herri administrazio kudeaketan gradu ondokoa, eta beste bat badaka toki garapena eta enpleguaren inguruan. Amaterismoa ondo da barik pasioa eta maitasuna behar da beti jarri itxendozun horretan, logikoa ikusten dut, bertakoa izan, beste modu batian ikustia dana, baina azkenerako udaletxe baten zaozela, jendearen arazoak konpontzen eta bideratzen ikasi jakin bia da. Jakin bia da eta askotan prozesu kontuak izaten dira, harremanak, gauzak itxeko modua, eta nik uste dut, izandako ibilbideak horretan be lagunduko da bela. Aurrekontu handiak manejatzen dira, hau ez da elkarte baten parte hartzia edo olako lan borondatezko lan bat eruatia. Asko dakit ikasteko gogoa handiakin nator, oso ilusio nauta, baina bai pentsatzen dut, kanpoko begirada horrek bai, ez zer jarriko da bela bestien zerbitzura, sortuko da lantaldian nire aportazioa balio izango da bela, eta gero kanpoko jendia osatuta egotia zerrendak, ondiokan badaka azalpena herri honetan gauzako bera doiaz, baina joan zen hastian bertan, Lasarteko Casa del Pueblo, koktel bat, mota zeben bertara, ezta? Ondiokan ez da erraza Gipuzkoako herri xeetan, Partido Socialista bertako jendiak osatutako zerrenda bat aurkeztia. Mendaron ez dugu aukerarik izan, eta aldiz, hauteskunde horretan botua jaso zitsuan, ezta, Partido Socialista, eta guk nahi dugu defendatzen ditugun balore horiek bebai, toki bat izatea, udal pleno honetan, udal batza honetan, eta eskubide hori dakan jentiari aukera emotia gurekin kontatzen. Nik dudabarik Eibarko alkateak hori kultuna bialtzia guztiz logikoa eta beharrezko ikusten dut bere tokizan egon da berdinen goneban. Beste gauza bada, niona zinegotzi edo alkate gai moduan presentatzen naizela eta orduan niretako amenagoan bitxartian lehentasuna mendaro izango da. Baina kontua ez da Eibar mendaro, nik ez dut uste karta hori mendaron kontra idatzi izanik, baizik eta irizpideak edo kriterio finkoak eskatzen erakundei, ezta. Nik uste dut gobernantza barrizak hori eskatzen dabela. Irizpideak izatea, zintzo jokatzia eta irizpide politikoak albo batera lagatzia. Kasu honetan, eta kaldera itxendamenak garbi izaten daben moduan, nik uste dut bedebarrenak eskualde mailan, eskualde moduan funtzionatu behar dabela. Polo teknologiko gauza bat izango da, baina mendarok badaka erronka ondizak bera bakarrik aurrera eruatia, baina askoz beho bedakana taldian eta eskualdian sortutako erakunden bitxartez gestionatzia. Hortxe dakau Zubixa, ezta? Zubixak ez ditza bakarrik zerbitzu emoten Mendaroko herrixari. Lagun asko dira, Mendaroko ospitsalera joaten dirana, lagun asko dira amengo enpresetan lan itzen dutenak, eta deban bez, sekula inoren buruti pasa Zubixa jauzibia zani, baina pentsa bamen alakori gertau ezkero. Mendaroko udalak batu inbia da bestelako inguruko herrixeekin, Ondarrutik dator jentia, Ermuraino emoten dau zerbitzua ospitsalak, eta Mendarok etekinietara biadetza elkartasun horri eta bilatu lagun indartsuak eta kontaktuak erakunde guztietan. Ez da bakarrik Mendaroko udalaren erronka, eta horien moduan beste asko begongo
egongo dira, ezta? Ministeritzara aldun dira, jaurlaritzara joan biako da, eta hobe lagunduta eta indartuta joatean. Herrian populazioa eta herrixan zera den zizadiak, dentzidadiak, asko baldintzatzen dago euskararen erabilera. Ez da normala herri txiki batian eta jatorri ez dana bertakoa diran urrixan euskaraz berbaitzeko aukera edo irun baten edo Zumarraga batian, ez da? Kanpoko jendia etorri da heinean, lana harremanak eta bestalakoa kanpokoekin diran zera badira, txaiagoa izaten da, zera, berba laguna, euskalduna topatzia, zenbat eta dentzidade ondixagoa, hori fenomeno objektiboa da. Dana da, berak begalera itxerakuan, barmentzen da, zein da, Eibarko kasuaren errealidadia, ez da? Alegin jaunixa itxen dela, ez da euskara kudurako saldixa izan, beti ulertu izan du danon altxorra dela eta danon hortian eta arabia dugula aurrera. Nik Zumarraga lasarten eredu barrixa da, zentzu horretan, Irunen demaseko alegina itxen da euskararen aldeko programazioan eta zerbitzuetan. Justo horietxek izango dira herrisak, diru gehiena gastatzen duten euskaltegixetan esaterako. Eta gero, gaur egun aurrekontuak webgunetan esaiten dirala, guztoko jatan galdera itxen da denak begiratzia, zein da alentasuna dirua gastatzerakoan bebai programa guzti horietan. Horrekin batera esatia, guk Eibarko kasuan, Toribio Etxegarriaren eredua dakau, edo Akilino Amuategirena. Euskal sozialismoa euskalduna da, eta Gipuzkoakoa batez be, eta Eibarkoa zeresanik ez. Beste gauza bada, guk horrekin batera, gule baloriak imprimatzen dugula politika horietan bebai, barik berdintasuna, eta hor saiatuko gara, danoi aukera berdinak emoten, horrela etxik alfabetizazioan, eta euskalduntze prozesuetan gastatzen den dirutza, eta gastau biharreko dirutza, zera, askatasuna doda barik eta justizia emoterakoan, ez? Uste dut nire eskarmentua eta nire esperientzia eta formazioa udal mailako politikan, aprobetxatzeko modukoa dala, baitza, mendaron. Nik beti esan dut eta zinegotzi lanan lagan ebalan eta galdundian lanean azkenerako zinegotzi izatea badala apur bat monja izatea moduan, ez da? Halako bokazio baten dakasuna eta nahi dozuna eskaintzen jarraitxuni oso ilusionaute etorriko naiz mendarora. Danadan eta kanpo asko ikasteko eta seguruenik, lehenenguetan galdera asko inbiadarko dut eta zera asko saiatu beharko naizela, hemengo errealitaterik gertuenera hurbiltzeko. Baina bai pentsatzen dut, kanpoko baten begiradak bebai aberastuko dabela hemengo politikak eta hemengo plangintza, ez da? Zenbat lagun etortzen dira Mendarora ospitsalera, gero hemendik herrira sartzen ez diranak, edo enpresetara biharrera eta sartu eta urten itxen dutena fitxau eta kotxi hartu eta atzera be. Ospa, edo zelan pasatzen gara beste herrizetakoa Mendaro erdi txikan, erreparatu barik, karreterako alde bizetan dausen altxorrak eta dausen aukerak, ez da? Sarrera horiek txukundu inbia dira, sarrera horiek gonbitia lusatu bia dabe, zera, Mendarora sartzeko enpresetako eta ospitsalera doian jendia bebai, erakarri bia da Mendarora. Herri isek aurrera ingo dabe, bertan bizi izaten edo loitzen jarraitzen diren horiekin, baina Mendarok etekinetara biadetza zerbitzu herrisa izatiari eta, desde luego, dakan inguruari eta dakan naturarekiko sardurari edo loturari. Lehen esan dudan moduan, badira proiektuak, igual udal mailan edo udal batzak aurrera, berak bakarrik aurrera eruaterik ez da buskasenak, baina beste erakundekin batera landu biharrekoak, hori bat da. Eta lehen esan dudan moduan, erakundeok irizpide bat bizak eduki dabe, eta ez dago balioa berzeinek agindu edo aber nola proiektu batzuk aurrera eruateko ala ez. Desde luego, Eibarko udaletxian danondako gobernatu izan du, begiratu barik bakoitzan hundik zetorren, eta aldundian nik uste dut hori izan dela gure ekarpenik handixena egon garen departamentuetan, alkatiaren karnetaren koloriari erreparatu barik, irizpide finkuak jarri eta danon zerbitzura jartzen, ez da? Elgoibarren panela jartzia eta Mendaronez,
ez dago esan biharrik zehaitzik da. Mendaroko udala borrokatu behar dago horren alde, defendatu, ondo argudiatu, eta atiak eta arrobisak apurtu behar dira, sobisakin bat dan moduan, autobazpilgoetako autobus paradakin dan moduan, horretan zer ikusirik eta zer esanik eta zer emoterik eta zer itxerik duten erakunde guztiak batu, eta lortu arte. Ezin da esan amengo ardura ez dala edo amendik ez dakaula zer itxerik eta holan geratu. Esan bila da, ez deban ez Donostian, esala Partido Sozialista gobernuan egon hori planteago zanean, eta Mendaro Galdiz planteago zebala eta eskubide guztiekin, eta itxatu zuen, realidadi hori kontuan hartuta, Partido Sozialista horren alde boskatu zeban, eta sortu zen gestoran parte hartu zeban. Eski itxasun berdina pasau da, azken legealdi honetan, ez da, akordioaren bitxartez planteatu da desanexioa, eta holan dago bideratzen, eta holan gauzatu da. Kontua da, gauza, elkarrizketaren bitxartez, eta modualik eta modurik kataskarik gitxien eta sufrimendu gitxien lortzen daben moduan aurrera etaratzia, eta beti akordioa badau, beti mila bideroke.